lehenengo ayuntamiento demokratikoan, elekai modure. Claro, ezkenik Forjasekin deuda bat banuen, orden, Forjaseko huelgan tokatu zidan de animador o al que se le echa la mano para todas las cosas. Eure langileek, Forjaseko langileek, esan zuten ni, kandidaturia presentatu genduenien, esostien, te vamos a votar a ti, vamos a votar a elekai. Eurek txarla batzuk eginda gendu zen, eurekin hartu eman hona. Eta ganera ziren UGT-koak, ziren gure eskertiarrak ziren. Baina, claro, eurek botoak eman zuten niralde, nik urtetako, eta horre eukin nuen eurekin zerbait. Bai, orduen, izen ginen elekaikoa bat, pedekoa beste bat, zoekoa bi, lau herribatasunekoak eta 9 PNV-ko. Da, orain dire 8, baina beti eukin dirien. PNV-ek zorontzan eukin du ditablan desaten hori, baina 40 urte hauetan beti izin da PNV. Oin bildugaz, gara 7 eta Podemos bat, 8, eta zoeteko bat, beha zoek gurekin bat inbarik, egin du bat PNV-ekin horret, PNV dago. Beti konputzen dire, agintzen egoten. Hor gabiz, zalan gerretxan.